Kaixo txorienes! Bentxe, Zigor Iturrieta. Hola, geratu behar dago. Bai. Zigor Iturrieta, Patrizia Biteli. Biteli, eta Iturrieta. kalsotz batzuk. Zer? Kalsotz. Nik hori, a ber, ez ditu sekula jam. A ber, eske... Baina, nik gaur garbi nau. Bai, zu garbi da honek kalsotzak apurua zikin. Honek, pentsauko zue etxetik porruak diela. Ez die porruak. Die tipulak. Eta kalsotz deitzen die, bueno, Katalunia aldian da, ointxe da euren denbora aldixa. Bai, negu bukara erartero izaten da. Hori da, bai. Bitxora, era? Orduan, honek jango itxugu, han era tradizionala... Baina... Zua, ez da supiztu, Txingarretan ez. Esan minaben, era tradizionalian ez... Baina, vale. urrubil joango da. Orduan, kalsotzak, romesko saltxarekin. Vale. Kontako zut. Venga. Lehengo piper txorizeruak 30 minutuz urberotan jarri bigun daitxezen. Gero bitxartian kalsotzak arbitxuko, labeko erretillo sakon baten jarri, olixo txorrota da eskuzabala, eta 200 gradutan 20 minutuz erre. Bitartian romesko saltxa ingo, tomate eta berakatza plater baten jarri, film papelakin bildu, eta 4-5 minutuko zinoko mikrowin labian. Ogisa frigitxuko, eta piper txorizeruan aragixakin, tomatekin, berakatzakin, fruitu lehorrekin, olixuekin, ospinakin, eta piperrautzakin, engo saltzia. Kalsotzak ataratzen dienean olan labatik, jarriko zau saltzia, eta jango era tradizionalian. Hau da, kalsotza hartu, saltzien busti, da janon jak. Baina ez da inzikina izango. Bai, izango da. Balsekoak, balserrikoak dira famatuak, eta, hor jendeari uste dut ematen dietela, holan, adurretako zapia... Zeintzuk, honek, ekarri batzutenak nik etxetik? Zein karri juzu? Honek? Bueno. Bai, iobiei lapurtutzat. Eta burua hor sartuko, nire buru ondiz sartuko gala hor uste duzu? Losai, ingotza hau... Bilu. Bai, eta gero hori lotu? Eta hori lotu? No. Ez da hobeto betiko era tradizionalean, bitale. Hau, honek beti funtzionatu izan du, A ber, bai, egisa esan bai. Hola, hartu. Holan, bai, ez? Ez, baina egia da, eskularruek eta zeperez, Patrik esan duena, ez? Gaur, zua ez dugu egingo, baina kalsotak berez, egiten dira, txinkarretan erretzen dira guztiz, dena, eta ero, kanpoko geruza kendu, romesko saltzan busti, eta holan. Lehenko tamen izate dute, ahoan asertatzea zaila izaten dela, eta beti ja romeskoarekin zikindu iten zela. Gero hor, erretako, errautzakin eta zikintza be, neiko oikoa idala. Beraz, egia esan jaki oso goxua, baina era berean oso zikina baita ere. Oso zikina, da garbitzeko bai, zikinak dionek etorten die lurrakin eta... Bere hortan, ez? Danakin, orduan, honetarako, porruak izango bazien moruan, puntia kendu, eta gero azala be bai, apurtxo bat. Kanpoko geruziak kendengo dio, ez? Hori da, kanpoko geruza. Nik uste terresagoa dela goitik. Goitik bera itxia. Eta holan danak entzen dutzazu. Hau esaten da, asmatu zela, 19. mendean, Tarragonako baserritar bati, ez dakit nola, ala nola, ero, hori egin bida, herri zitzaizkion, da kanpotik erreta, eta esan zuen, hau ez ditu botako, Patri. Errea kanpokoak enduko diet, eta barrukoa bertzemuz da. Probatu barrukoa, xamur-xarmurra, gozo-goxua, eta esan zuen, eta horrezkero, plater nazionala. Bai, eta egia da, bertan badala, oine gabonetan, azaroan hasten dira, azarotik negua bukatu arte, eta jaten dira, baina milaka, eta gaina normalena hori da, gaurriko moduan, romesko saltzarekin, etxian, ez daukana txingarra, labean erreta, eta gaur 2.0 eguna danez, ni beste berzio bat ingo diot honi, abertzen muz ateratzen zaidan. Baina kontua da hori, tipula sistrin batzuk, izan aldirela plater bikain bat ere, bakarrik, Bai, batzuk esaten da, hainbeste fama da, tipula die bakarrik, ez? Batzuk esango da, baina han, sekulako ospia daukie, eta kuadrietan eta hemen, zagarotegira goizen bitxartien, han desietan egoten die, kalsotzan garaia heltzeko, sekuetin de kuadrietan eta mendira, eta hori txingarreta eta holan, erre, eta horako barbakoa batzuk eitxi itxuste, orduan, ardaua eraman, pikote apurtxo lagunekin egon, da azkenian badala, ez da gira gauza bat ikusgarrixa. Eta izena kalsotezena dator, erdera zer esaten da, kalzar, egiten dana da, lurrakin
estali eusteko, eta orduan, zuriago geratzen da, azkenean estalita dago porrua bezala. Azkenean, barruan dago gehiago lur azpian egiten dituzte tapatu, orduan eguzkiak eta estio joten, eta hori geratzen da, xamurra, kanpokoa berdia, eta urtebete irauten duen zerbait da, honek normalean irailean ero landatzen dituzte, eta hurrengo urtean jasotzen dituzte, urtebeteko prozesua izaten da, eta holan, txortak ateratzen dira, eta saltzen dituzte beti, eta egera juten zara galdetzen duzu, eta 25 aletako txortak ero paketietan saltzen da, eta, gero errezetak eta behitzen nik ikusi dut orte, pixka saltzeatzen ibili naiz, eta kremaen bat, kalzot krema. Zeusegatik esaten duzu kremana? Ez, zeba? Azkenik Instagramen, abildua fudiario, nire Instagramen, einauen krema bat. Krema bat izan du? Ez, benetan, ez jakindasunetik. Eta katalanen bat, azarretu zen. Krema izen nulako? Bai. Bere tradizioa apurtzen den bielako. Sukaldian batzuk badie, sartzen bazara, holan, elaborazio batekin edo tradizio batekin esango zu, hori erolan ez da eitzen, hau bakarrik txingarretan hendik da romesku saltxakin bestela estie kalsotzak, jende bakizu. Hori da, niri baino etortzen mazai bat, eta egiten badu, ez da izerrez, eta marmitako bat egiten du, patata erabili beharren, batata erabilita, labean erreta, eta beste berzioa, baizu, hori marmitako agian ez da, baina intzazu nahi duzuna. Ero berzio berri ba, baina hortik hori ezin dala eta esaten dituztenak eta nik horre gauzak zen nahi zuzatea, padre. Bai, nik uste sukaldia... Bai, eskerrik asko idaztearen, segi txorien egusten. Bai, eskenien sukaldiak, hori, jolasteko dau, ez? Bai, eta... Jolasteko da... Nik behitu, pentsatu nuen, ez? Zuke 2.0 egitean, berzio hortan, kipuladan alde hortatik, pentsatu nuen, zuk eintzen nuen, Frantzian egiten den, kipula sopa famatu, ez? Baina... bai, bitu. Egin zenuen ezuia kipula sopa, berriro ez dute egingo. Baina kalsotezakin ere kipula sopa bat egitea, ez, pentsatzen nuen, eta ero gainean, egin beharrean, ogitxi gortua gaztarekin berai egiten dute moduan, ogitxi gorki bat, olako, romesko saltza batekin igurtzita, eta lamean erreta, olako zerbait, hortik ibilin nintzen, beste zerbait egingo dut azkenean, baina, improvisazioak, ez? Eta, esan duzu hori kalzar deitzen dutzela, ustea, erazpian, gazteleraz, eta hori da lurra botatzotzalako gainetik. Bai, azkenean, hori azkenean, formia luzenga lortzeko, ez? Bai, gero, tapa biten duzu, ze kipula bestela pilan geratzen da, gaina berreagoa geratu zen kanpokoa. Eta borobiak. Bai, eta zurixa, azkenean, porrua horrek edeko behai luzenga behien, hori lurraz pixan da belako, ez? Orduan ez dutzen moten eguzkiak, eta horretia, baina, Bai, nik uste dut... Nik entzutan oker zikina sala jatea, baina ikusten dut prestatzea ere, Patri. Kosinatzia bebai, Gaina ez dakizu, bena, kontatuko dira, Patri. Lehen, programazio baino lehen hauen kafetxo bat hartu dugu, eta gaieta batzu janditu, eta nik ikustu dut hemen, holako, sartu hemen Monika hemen, holako gaieta apur bat ikusi dut, noik? Holako mamur bat gaietan, eta zan dut. Eta barrura. Hartu dut, eta horaz hartu dut, eta karo, zer zan? Lurra. Eta... Hori benetan pasau da. Lurra botatzen, ez da goengo zua lurra, ez dakit... Hemengo lurra kare gehiago dauka eta zapore gehiago dauka. Hango lurra ez zai gustatzen niri. Joene. Nik itxura txarrori dauka, dana hora sartzekoa. Sukaldean da bena, ze sukaldean badau, txarra ez da zetan egon behar, ez? Dana hora sartzen dut eta batzutan namutzen naiz. Bueno, kontratuan jartzen dago esazutasun, ez? Txorieneko dana proba bidala, Bai, tori, gaiete apur bat, emitxe. Ezkenik bakarrik errez da bukaeran probatzitxu gauzak. Bale. Bueno, nik uste dut, nahiko garbitxu itxu dala da, ez dut ez begeixa bingo, ze, 25 biharrian, gutxi hau ingo itxugu, hau dana garbitxukot zure baimenarekin. Bai, eta hau labean erre behar ditugula esan duzu, ez? Honek labien, bai. Hemen dauzkeu batzuk prest, eta honek, berdiak bebainik kendu biotzat. Era tradizionalian eta itxendana... Osorik, ez? Osorik jaten die. Baina, laban sartzeko eta nik uste dut erosuena da, hemendik edo mostia ez horri danakin zerbitzatzia. Horrek itxe dituztena, txingarretan eta itxe dituztenian, kosinatze dituzte,
demagun 25, 30 minutu. Bai. Eta gero, itxendabena da, paperetan olan bildu, eta hori usten daue ordu baten edo olan bere beruakin Izerdia hor bai, botatzeko. izerdia pixkat. botatzeko da gero barrukua xamurraua ataratzeko. Berez, bai, normalian holan itxen die. Guk kasu honetan, laban ingo ditugu, konfitatua bezala, ez da zetan horixoz ez da libier, baina, bueno, bai, izango garela Osa, olixoa desente bota eskusabalak. berri oso. Bai, Vale. bai. Vale. Hau esan, lehengunean esan zinune, porruak ziela, txiroen gari zainzurixak, ez? Ez, txiroen zainzuri txuriak. Bada, osein zuriak, hori da txiroenak, bai. Hau, Hori da. antzeko, ez? Bai, hau bai, bueno, ze oso lan. Bueno, prezioz... Horixuakin zelan daue, bai. Bueno. Izango da. Eta zure lagun katalanak ezer irudituko zaiozuk inorak erabili beharrean piper txorizero erabiltzea? Nik ez dauka lagun katalanik. Idatzi dizunak horrek Hori kalzotzak purea Hori idean. hater bat zan. Hori etan ere laguna. Vale. Bueno, batip horrek ikusten modu da, guena gaiik txorien esango du. Gainera, ze piper erabili. Eta, bueno, gehiago esango nuke, handao, ez da edan cuerno de cabra, olako izena, beste piper bat, Bai? eta berez, han, roman... Txoinezigor, lehenko Bai, hau romesko sartuko... itxeko, bai, bota. Romesko itxeko ez. Kalzotak itxeko, hau, 200 gradutara, 20 minutu. Vale. Berez beste piper bat, inora beharrean, Bai? beste piper bat erabiltzen dute. Bai. Izan ezean hori, inorakin egin aldala, baina beraiek Katalunian badaukate beste piper bat, eta uste dut deitzen dela cuerno de cabra, olakoen bat esaten da. Cuerno de cabra? Bai. Esto sekula entzun. Hau da, akerrero, bai. Akerrare... Hauntze adarra, olakoen bat, izango zen. Ditxu. Baina, bueno, gu piper txorizeroa daukagu. Bai. Una. Piper txorizerua, hor. Bai. Zuk bakit normalien ematu etzazula 3 irekin aldi. Baina hori tena azkar egiteko, espada dituzu hidratatu denborarekin. Zuk denborarekin lehenago Bai. goizean jarri baituzu, orduan ez da zetan in behar 3 irekin aldiena. Hori da, nik ez dakit, ni normalien piper txorizero erabiltzen dut, beti, da inoria hori, ez daukato itxuria erosteko. Nik bakit, begibiztan horan desberdinak dira, baina gero, erabilpen berdina dauke printzipioz, Erabilia da berdina, eta zaporea egia, niorak eta gehiago da, Balentzi inguru hortan, arrozei eta botatzen diete, eta Bai. hor Mediterrane alde hortan erabiltzen dituzte gehiago inorak. Guk hemen piper txorizeroa erabiltzen du. Niri holan begiak itxita, Patri. Eiten badia zuerrez eta piper txorizeroarekin, ero beste bat, ez da, ipitu, egun baten ni probatu nuen, eta inuen bizkaitar saltza bat, Bai? eta agian iruditu zitzaidan pixkat goxoagoa zala, dultzeagoa, holan inorakin. Baina, nuke, holan, esan dako, egiten dit lagun bate, bai, bizkaitar saltzain dizu, eta probatuko nuke, eta ze goxua. Nuke jakiko egunean esaten, ez hau ez duzu bizkaitar piper txorizeroekin hau ez duzu egin, hau indozu inorakin. Ja, ez zen esango, ze koloria be nahiko, berdina, texturia bai. Txikia, inora bakizu diela pixka txikixauak, bai, lehorrak saltzen dira bezala, hidratatu egin behar dira berdin, prozedura berdina da. Hemen, inoratan egia da, agian dena bai erabiltzen dela, eta guk hauetan hasiak eta azalak beti iragazin behar dira, ero aragia bakarrik erabiltzen du piper txorizeroetan. Bai? Baina horretaz gain, ni, naiz aditu bat esateko moduan, kriston aldea da. Ja. Bueno, bastakit. Baserritar horrek, kalzotzak eta deskubritu zitsunak, Bai. lehenko ezen zaben, tipura hori herria, ez da utxarto holan janda, baina romesko saltzakin zelako gozua da. Romesko saltza bebai da olako saltza nazionalan Katalunian eta daukiena, eta itxena tomatiekin, hori inorakin, da inora piperrakin da, fruitu lehor desberdinekin, batez be urrekin. Baina itxena beti tomatia eta tipula erre. Tomatia eta berakatza, normalien jendeak bebai berakatza aiparkatu. Ni parkatzen zuten, normalian tomatia eta berakatza izaten da, baina jendiak batzutan tipula bebai sartzen dut. Eta itxena be erre, labian, airfryerrian, batzuk itxen daue bebai, hemen erregozia purtsu bat. Sartaginean, nire bersioan sartaginean erregaro, taparekin jarrita, sartaginean. Nik mikrobin laban 5 minutu hartzen bostazu, eskertuko notzun. Eta bitxartian romesko saltza bebai dauka gorputza, ez? Ez da holan saltza bat oso urtsua, oso likidua dauka. Gorputza da, eta dauka testura lodixa. Orduan, zeran lortzen dugu hau? Lehengo.
intxaurrak, edo, bueno, fruitu lehor desberdinen nikin, nik hemen dauzkat urrak eta dauzkat almendrak, eta gero ogixakin. Ogixa joango da frijitsuta, eta horrek emangotza. Berez, banoia. Baina, bere izatu dut, pikada bat eramango du, eta oso ohikoa da, bueno, Mediterraneo alde hortan, edozein saltzak eta loditzeko, nasketa hori, egiten dute batzutan, hori, txigortu baratxuria, fruitu lehor batzuk, eta ogia, eta ero hor motrailuan ero, ondo birrindu, eta hori, erabili alda saltza loditzeko, ero, saltza baten, oinarri bezala, kasu hontan bezala, ez? Tomatiakin da, arra. Oso, no? Ondo. Usti, holan, txof-txof, bueno, nik oin, esan dugu, kalsota dauzkagulako, baina saltza hortan bustita... Saltza hau aldatzazu, saltza honei aldatzazu bota, edo ze gauza. Ogi hori nik bi ogizatik arritxut horregatxek. Bat, frigitzeko, hau olixua bero dauenean, eta bestia, saltzia igurtzeko. Horrein aldabitu, aldozu pintxo berzioa kalsotak, Bai. Hau da, ogia txigortu, ni txigortu ingo nuke. Gero, igurtzi romesko saltzarekin, eta ero, bi hiru kalsotz. Bitu, lagunekin legun egiten badu zegune bat txapelketa, eta bat veganoa dago, kalsota veganoa dira. Bai, bitu, egisa da. Ena sortan... Nirea ez da vegano izango? Ez? Baina, ontsa gurrezu kontatzia bada, bilai niria. A ber, nik zurea inberdu, nik inberdu. Kalsotzak romesko saltzarekin. Berdina. Baina, bueno, bakizu, guk esaten da, 2.0 berzioan zei izaten da, gauzak moldatuta. Moldatu ingo ditut. Bueno, moldatuko borduan. Krema ez dut ingo, egin zuen sare sozialetan batek, eta... Gaina, kremia inauen, hori, beti itxendosun moruan barazki krema bat ez, lehenengo porrua, patata, kalsotzak erregozi, gero salda bota, irekin aldi bat emon, 20-25 minutu egozi, eta gero birrindu. Eta gero bota dutzen, romesku saltza holan gainetik, eta pikatoste batzukin, eta saben superona. Eta zaporia, zer zan, baraz, kipulan asan gehiago lan... Bai, zan, porru patata batzu moruen, baina ezkenean askoz bizixagoa ez, ezkenean kipula da, ez? Desente duken, ez? Bai, baina ni guztu jaten. Bai, eta romeskoarekin, romesko saltzakin arrai bat, bai, nahi dut esan, ez? Edo zein arrai lehatza arrautz estatuta, eta aldamenean romesko saltza pixka bat, edo patata tortillatik. Eta edo ze gauza. Bueno, hemen txe. Zukal, beti oin gaina, nahi eta induzu baiet. Oin itzein, zukaldea zikintzeaz. Eta hori zenbat aldiz entzuten dugun zukaldari. Bai, zukaldari okondoko sinatzen duzue, baina pila bat zikintzen duzue. Pila bat zikintzen dugu. Ez baduz garbixak eta baduz ez garenak. Baina, zikindu bai, baina garbitzen joan behar da zikindu ala. Egia da, agian, etxeko jendea baino, tresna gehiago erabiltzen ditugula, ez, kozinatzeko eta gailu gehiago, baina nik sukaldean beti normalean egiten duana da. Zuko txikitxo bat hau araitza botatzeko. Zu garbitzen, kozinatzen dozu neinien. Nik garbitzen guten, ez? Hemen hobeto, holan, nurrian. Oso ondo. Bai, nahi dut, garbitzen jutea, ze bestela egia da, gero arraska betetzen zaizu, eta, baina, bueno, etxian, ez dut horren beste zikintzen nik, normalean, eta, bueno, zikintzen dudana nik garbitzen dut, ze ni tokatzen zaitan ibiltzea, orduan, baina, bueno, ez dago problemaik, garbitzeko nik. Hori bai, lagunekin kozinatzen juten manai, nik kozinatzen dut beti, baina gero fregau eta jasota hori nik ez dut ditzen. Hombre, eski lagunan ondako... Tratu hori daukau, bai, nik kozinatu, beraie jaso. Nik hori etxien daukat. Bai, bera. Bai, nik ez da fregatzen inoiz, eta nire bikoteak itxen daukat. Eta garbigailua erabiltzen duzu, ero... Ez daukau. Ez daukau eskuz. Baina mutiak ez dago, erosi bikoutanik, ez dau falta, narik, zuk ez tozunez garbitzen? Baina zenbat, a ber, bizari, ez? Bikin be, nire bezan zenbat zikintzen duzu, patri. Ez. Bi platertxo... Nik aipatu. Amalau kasola. Bueno, behar direnak. Bueno, ikuste duzue, zelan, piper txorizero batetik, olako xa eragisa ataratzen da, ez? Azkenean inbiozuena da, hori, 30, 40 minutuz utzi, olako ur berotan, eta gutxinaka joango die hidratatzen. Honei ogixai, motzau bueltia. Eta erabili nahi ez duzuenak, bueno, badakizue potoan saltzen dutela
Hori pipertxo izero aragia gaur egun oso modua dana, eta... Eta Katalunian badauz beste tradizio batzuko lan kalsotza jatia badauki, baina badauki bebai, gu bezala, ez? Azkenean, herrialde dano daukien bezala. Gastronomia oso aberatza. Bai. Kalsotzak. Venga, beste bat. Jateko? Bai. Ai, mutil, ontsa guztazuelan, ez dakit, venga, bota sok. Postre bat. Karamelatu iten dena goikalda. Krema katalana. Zoragarria. Beste bat. Kaba. Baita ere, noski. Jaki, benetan ez, gastronomia oso interesgarria daukate. Eta, beraien dantza, nola beaz? Sardinako, nola da, beraien dantza? Sardina, zu daukotzuna, sardana. Ez que pipi haiten dau da burua jajo nein zait. Hori ez pilatu aitzaki bezala, dantza zeitzeko, segontxe erakutziko tzuza nintzen da bisok dantzatu. Baiet! Zuk, zer? Nik sardina jaten dakit. Sardana dantzatzen ez, Patri. Ez nik eiz esan. Hori, sardana ez da lan helduta doazela eta... Niko gendoa da, ez? Bai, eman eskuak. Ez que plastikoa daukat. A ber, eman? Bitu, jazta. Beitu da, itxen daue holan. Ez que mami daue. Bai, hola xe. Bueno, barkatu, katalanei. Errez da bitxartu itxengo dantza bebai, Benetan ez ez. Hola saltukan. Horri polikia bestia joten. Bai, polikia joten. Da gaina ez tiebi, gaina, taldea hundixa da. Horren lantaldea batu barko hemen. Bai. Jonek usten dut humor txola, betorreko la pixka getxi ditu, eta esaten niri zen esan dute. Jon Bolondrez bezala dao. Dantzago dauka. Belleros, Bueno, venga. Ogisa, txigortuta. Lasartuko, hemen hasiko gara, saltzia, romesku saltzia ditzen. Ni bakuzi pasatzen, iruditzen zaidan pasada bat. Zer? Kastelzak. Eiten dituzten... Ni pilurra bate ozta horrek ikustia, Oixe! A ber, nik imaginatzen dut nire, gaina, gore igoten da zaparroa, zenbat urte izango jo, nesemian adina, 6 urte. Umeko eskorra, nahiz eta kasko zistrin jartzen diote. Eta hartuta, zenbat, 10 metro gora, zenbat igotzen da, aztak bat. Angoitik erortzen lasei gero danen ez den, heldu. Ez dute maite, hauek beraien semeak ez dituzte maite, ze hasta buru. Hor, aukitzen da, kastelsa gainera hiru zatitan doiz banatuta. Lehengo egotena piña, dala, oinarrixa, anana. Azpian, andanak. Gero, enborrai deitzen jako tronk. Eta gero gainekuai deitzen jako... Kamikaze. Bai, txoin, hementxe daukat apuntatuta, zelen egonaz bilatzen, pom de dalt. Pom de dalt. Bai. Ni kontua da, eta beraientzako ohore bat da, parte alizatea, eta aina, adinarekin, gero eta indartxoak eta ero tastunagoa direnez, azten die goian, txikia direnean goian, eta pixkanaka berantza doaz, adinean handiagoak eta pisutxoa direnen, beraseo, eta badago jendea, ez da izan bat belaun, urte pila bat da maskina, kastelzak egiten, igual, 50 urte, eta hori, beraz, ni hasi nintzen, txikia goian nintzenean, da hori behian, heldua, eta hori ananan, piñan, behian. Bai. Baina, horre ikusgarria da, benetan. Bai. Hor, Portusarrian, Algortako Portusarrian itzen da olako... jaixetan eta ondartzan, Portusarreko ondartzan, itxen da, bat abakotz 4 pertsona dira, proba bat. Bai. Eta 4 pertsona jaten barta bakoitzan gainean, eta zezena hor dabil, bueltak emoten. Eta Denisei altua danez, beditokatazako oinarri bezala ibiltzen, lehena, da bere lagunak biltzia. Zezena aldamenean da bila? Bai, bakia bat, bai. Bueno. Eta gero guk esaten katalanak burutik ez dauzen. Hoi saltziak. Saltzia hemen botatzat, ogi txigortua, frijitxuta dauena. Gero tomatiak eta mikrobuin laban erreditxugunak, erregozia purtxo bat. Piper txorizeruan, mamia. Gero joango dabe bai. Piper hautza, nik kasunetan, gozoa, botadotzat. Botakotza bai. Gatza, hemen txe. Eta gero, ur batzuk. Normalian jendeak botatzatza urrak, eta almendrak, baina, hemen bebai, beti zaten dugun bezala, errezdak egokitu etxien daukotzuenai, eta bota bai, intxaurrak edo, nahi dozuenak. Bakizu, lehengunean gabizen bero haitzen alergiaen buruz, da baklabak ingauenean fruture horren. Gero, makillejera erun nauen, eta Jessicak ezin zauela jan, ze Jessicak espezifikoki pistatxuen alergia dauka. Pistatxoei bakarri? Bai.
Bueno, gaitze erdi. Bai, hori ezin zagonez jan... Garesti nahi behintzat. Okerrena izango zen bakarri pistatxo jan alizatea frutu lehorren artean, hori okerrera. Ba, betxo. Hau erungotzat, hori ezin zagonez jan, saltza apur bat erungotzat. Eta hau gero, itxen da olixuakin eta ospina purtxo batekin. Bai, oliba olio txorrota da, eder bat ematen du, eta ospin ikutu bat, zitre holan azido puntua ere beti eramaten du. Eta ez dauka beste holan misterio handirik, beraiek esango dute batzuk egongo dira, oso purista diena gero esaten dana, motrailuan in behar dela, edo eskuzko robotarekin, betiko eskuzkoa daukaguna, horrekin ere, nik etxean horrekin iten dute izan dudanean, orduan, ez da oinungo pega ikese itxeko. Oso, no? Zata porrotatak izu? Zata tarakot, bai. Vale, bueno, baina familia ez azaratu. Sardana baten. Oin tipikoa zerbait. Nola da, Sagrada Familia, ero Barcelonan dagoen ere. Hori bukatuko, noiz bukatuko dute? Bai, esaten dago katalanak jozelako langileek dien, beti lanie, baina... Hortan badoi ez denboria, Urte batzu, bai, bueno, hemen be antzera gabiltza, baina badaude gauzak kosteiken dana bukatzea. Eta hau esate dute 2026-rako bukatuko ete duten. Bai, getxo antzokisa hor egon zen 20 urte, bai, eraikin. Bai. Guk hemen dokau, tren bat oain dik urte keio da aiten hor. Alako baten bukatuko dute. Nik uste dut, honei, olixo apurtxoa gehiago botako jokatzen hori da. Eta hemen bai, esaten duguna maonesa bat eiterako orduan, oliba olio suabe batero, hemen erabilizazuelako Virginia bat, bai. Eta, beti esaten da, hor Jaeneko olioak eta Andaluziak eta, ni neu oso Kataluniako olio zalea naiz. Nahiago ditut. Nik da parra. Ni Kataluniakoak asko. Eta Kataluniara egia da, balen, ohitura eskalatzera, ohitura handia geneukan juteko, ze Katalunian kultura handia dukate eskalatzekoa, eta hor Montserraten, Ziuranan lengunea aipatu nuena, Girona inguru hortan da pila bat izan gara, eta, egia da, katalana, belarria egiten duzu, egoten da zaenean egun batzuk, bereik, zorionez eta ni inbidi pila bat ematen dit, hori, egia da, beti lehenengo hitza katalanez esaten dizutena, eta ni normal beti, erdea ziten esaten parkatu euskalduna naiz, ez dakit katalanez, baina segi katalanez, belarria pixkat jarrita ulertzen da, nundik nora doazen, bai, una mica de xupa de peix, sisplau. Zer hori? Sisplau jarritxa, hori, arrain sopa bat, mesedez. Apur bat, mika da, apur bat, sisplau. Hori zauen bidixo bat, interneten, ez dakit ikusitxa dukozun da, humorezko bidixo bat. Eta, zauen olako kasetari bat kaletik. Eta esaten zotzan, kaleko batei broma bat, esaten zuten, ez? Eta, eske nabil, ja 3 ordu da nabil bilatzen, katalanak, Madrilen bizidienak, eta ez dut aurkitzen, ingozuzuk katalana zarela? Eta esatutza emakumea, baina, eske nik ez dakit hitzik katalanik, eta esatutza kasetarixak, oso erreza da, hitz bakoitza ikendu azkenengo letria, eta esan zehoz, da oso orduan, esatutza da, erderaz, ez? ¿Cómo es la vida de un catalán viviendo en Madrid? Pues bien, hola nazten da, holako gauzak esaten, eske gero pasakotzut etekaz eta, eske benetan, eske superun eta baina, gainera, emakumia, oza, super komprometiruta. Bueno, juten bagara, gure humorista aipatuenera, Leo Harlenera. Harlem, akaso? Leo Harlenek esaten doan, dauzka monologo pare baten euskalduna sartze dituela, eta oso ondo, oso ondo, ahi bala hostia pare bat sartze ditu, holako 3-4 gauza, eta jazta, euskara. Hone egin, Hone egin, bai, zer dago? Bai, kalsota behar. Hau vigilatzen ja. Betxu, honei, geratzen gako, 5 minutu xero. Bai. Honei, buelta pare bat eman biotzat. Bai. Hau kosinatzen da bitartean, eta segitxun gatoz. Ui! Plo dabil. Hombre, jandia, zuk jaina, badauzkazu eskularruak, kalsozta jateko, tesikintzeko. Claro. Hau horan zuzenian agendik jataratan. Bai, hau zapaia beste behin ere erretzen badugu, txorieneko klasiko handia. Atrako zu platertxo bat? Platertxoa, hori dana sartzeko, o Lucia, o nun nahi oso jarri. Plater zar bat, igual luzonetan, ez? Bai, ez? Txurixan. Txurixan? Bai.
Zelan atarako itxugu? Ba, kontu handiarekin, eta erregabe eta minik hartu gabe. Hori, saiatuko gara. Saiatuko gara. Txin. Eta azte bukarerako, beto, egia da, bueno, behiratzen baduzue, eta hemen saltzen dituzte tokien batzuetan, kalzotzak, Iñakik Durangon Uribek saltzen ditu, kalzotzak eta eskaintzen ditu berak, bai. Bitu. Eta aina, ematen ditu, ez da nola erretzen dituen, egia esan... Txingarrak edo giko itxu. Ez dakite txingarri badukan bide. Nahi ginen Miramoneko egoitza erre eta horregatxik ez da txingarretan, baina, bueno, holan konfitatua bezala geratzen di ez da. Bai. Eta, bueno, saltzia aldamenean alda jarri, baina guk, hemen jarriko golan. Bueno, oinarritxo bezala. Ez da holan pop eta holan egiten dute modu bereik, ez du... Zuk jan holan, nik sarrezkara labanakin. Ube, ekusita dukazu ube. Ube? Ube, telesaia, ratoia jaten zituzten, eta horrela iten zuten holan. Ikusitza daukat emakume hori eitzen holan bai, ikusti. Diana eta ero Rubia bat zegoen da, super maltsurrat ziren, tio. Euren artean batzuk hona ziren, da lagarto, ez muskerrak, perkatu. Bueno, guk uberik ez daukau sedilla bat, kalsoten sedilla. Eta hau da gure kalsotzak romesku satxarekin. Bueno, lehenengo hau usten da bitartean, proboko gixekin saltza purtxo bat. Bai. Mozien dut kalzotan nire jari. Lehenengo probau hau, errein bizara. Venga. Pero, hona hon bardana da, ni oso olio zalea naiz. Eta zu esan zuen Naparra, eta Naparra oso nada. Olea, billo? Ba, kuston zapore hartu du, Bai. Bori gordin gau, eta gero entzala kontzeko edo. Eta romesko saltza banik hona zegoela. Zuk eskuakin inbioso. Venga, ba. Sardanarek ez dakit antza egiten, baina hau nola jaten den, bai. Erreten dago, Zelan, ondo? Bueno, hemen bugukan. Beraekin. Txio, no, Bizka Katalunia. Bizka. Eta gaur, aurreratu izuduguna. Egingo duguna da, Patrikek adizrai du, Kataluniako errezeta tradizional bat, eta nik ingo dut horrelako moldaketa bat. Orduan, ingo dituguna da, kalzotzak temperatura basuan romesko aparrarekin. Bai, eskarra, egia esan, aurreratut ekarri ditu lanak, hemen ja dagoeneko gure kalzotzak, etxean egin nituen, utzean enbasatu nituen, gero, asaltuko izun nola egin duan? Tengo kalzotzak utzean enbasatu eta 89 gradutara 20 minutuz egosi. Atera eta sartagi batean zu bizian egingo ditugu oliba olio ketuarekin. Romesko aparraiteko sartagin batean baratxuria eta tomate konfitatuak berotuko ditugu eta birrinduko ditugu jarraian urrekin, arbendolekin, ospinarekin, olibarekin eta behin birrinduta gero iragazi eta hau arrautza zuringoarekin nahasiko dugu. Horrelako sifoi batean sartuko dugu eta zerbitzatuko ditugu gure plantxan egindako kalzotz hauek aparrorrekin. Eta azkenean, kalzotzak erregustua da ematen diete eta hori, esan etxean izaten bazuelako oliba olio ketu bat. Horrek, eta ematen dugu, ez da, txingarretan erretako zerbait berdina ez da, baina emototzu, ketu puntua da. Baina emoten da, ketu puntu bat ematen dio, eta aukera bada, etxean espaduko golako gaiurik, erabiltzeko. Eta espadukazue, sifoi bat aparraiteko, romesko normal bat, nik gauza, gehien bat, volumena emateko, eta hori da. Eta zure osagaien artean ez dut ikusten ogirik, ez? Ez, ogi ez dut erabiliko, aparra egiteko bestela gero, ez dite, gero bai erabiliko ditut, holako txigorki batzuk gero, gaina dia ostorearan, ez dira ogia, baina gazia dira. Zer hori berezia da. Eskaintzan zeuden lengunean, derosin nituen. Ondo esatzen ez da. Erabilin barri da danak. Aurreztu imida. Bai, ez, eta gero, aparrain behar dudanez, ez du nahi lodia ateratzea. Fin aldera nahi du botatzea. Orduan, horrela ingo du. Eta tomatea bebai, haue, konfitatuak, beste ikutu bat ematen diote. Ni horrek bak izu pila guztetan gatela. Bai, eta oliba, beraien poteko
oliba olioa ere erabilingo dut, gero botako dio pixkat gutxiago oliba olioa, Bai. baina bai bota erabiliko dut berak ekartzen du. Ordan, hauek hemen pixkat biguntzen. Lehenko, bakitzu zer errezetain bihot, ontsa esan duzula horren olixuekin eta neraman bikotiak, erostei gustatagako gai pikantia pila bat, eta erostei txolako gindila batzuk oliba oliotan. Eta gero, gindiak ja, behin, janditxula oliba olio horretan, etxitxu arrautza frijitxuak jan. Eta, ez dakit, berak esan zuten, proba indiozu, bai da superona, ez dakit zer, telebistarako, da igual. Bueno, nibe biurrik ere bat egingo dut, ez dut esan. Pipertze hori zero, aragia ez dut erabiliko, arixa erabiliko. Prest nator. Bai, arixa, azkenien da, Marruekosen erabiltzen duten pipermin saltza potente hori bera bakarriko lan probatzea, ja, koloreak altzaten ditu, orduan, bueno, egia da, romesko berezi bat izango du. Eta zuringoa, bakizu, aparrak egiteko 3 modu daude. Aparra inalda, esne gaina, botalko benioke honi, esne gaina, eta haizea hartzean aparra egingo zen, gelatina xaflak erabili alditu baita, romesko honi, gelatina xaflak botata gero, aparra egingo zen, eta bestela arrautza zuringoa. Hau da, arrautza zuringo pasterizatua. Saltzen ditu denaia, eta zuringoarekin, zuringoare arrotzen duzunean bai, merenge bat ikean, volumen hartzen du, ez? Ba, bueno, sifoian, sartzegotan, hau ere izetan da beste aukera bat. Zaporeik ez dio emango, hori bai, hau pasterizatua dago, erabiltzen baduzu zuringo arrautzakoa, kontutan izan, temperatureik ez diola sartu behar. Orduan hau, egunean, ero momentuan erabiltzeko da, eroskailuan gorde behar du. Horren arriskua esan dezagun daukala, baina pasterizatuarekin, bueno, esan dezagun, arrisku hori ekidin egiten du. Oso ondo. Bale, hauek, konfitatzen hemen, pixkanaka. Galdetu dutzut, ogixana galdetu dutzut. Bai. Ze, bakitzu, bueno, estatu mailan 60. hamarkadatik jeitsi dela ogixan kontsumua, baina pila bat. Lehen esaten zen, pertsonako 130 kilogramo jaten ziela ogixanak urtien. Eta gaur egun 37. 130, ostras, haundixa da. Lehen, bueno, ez dakit, nire akordatzen az, egunero bazkaltzeko eta afaltzeko basarora ogixa etxien. Eta ogixa zara ezinbestekoa beti etxien, egunero. Bai, gaur egun ez da igandetan itxiten ziren, igandetan itxita goten ziren okindegiak. Eta gu, nik beti akordo daukat, larun bateran, isurtzara juten ginen, garatenera, ze garatek, zaukan baserriko ogixa, han orduan. Oin gaur egun baserriko ogiak gero oikoa hoa dira behar lehen, gutxi zeuden. Eta garatek egiten, han gure inguruan, 2 iruk egiten zuten bakarrik. Eta joate ginen, baserriko ogia 2 egun idauten dizkizu. Eta nik hori, oitxura hori bageneukan gure txian. Oin ja gaur egun, bueno, gero hasi ziren beste ogi zeudu. Arrasaten nik uste dut, beti da nik lortu izan dela da, bedoinan oso ona, baserriko ogisa, nera mamak beti jaten dago orkua, eta hori ez dakit. Nire naze baserriko ogizalia, nahixa doitxut beste ogi batzuk, baina, gustatzen jat, orantza eta daukienak, eta denboraz eta eina dausenak. Gustatzen jat ogisa ona. Nik uste dut, hori dela, nahi, pena geixen emate ostanak. Lehen jaten ziren 130 kilo, gaur egun 37, baina jaten danetik, 37 kilo horreinatik, zein izango da hori, 30 sentimo balixo dauen horrek bagetak gomosuak. Asko. Zorionez, behar baino gehiago. Baina hori da, eske, nik uste petxo, gaur egun jente piloa dago, Patri, bakizu glutenari alergia eta diona, eta nik zenbat entzun dio dan, gluten intolerantzia izan da, ez izan da horan alergi potente bat. Jaten badute ogiei ona, nahi dute zan, irin integralakin, da ekologikoan, da lan indako irinekin, batez ere ekologikoarekin, ez dietela, ondo asimilitzen dutela, eta beste, juten badi ez egin da pizza batero jaten badute horietakoa, egoten direla, tripau eta beharren. Orduan, hola, bitu, hau bai dela, hori bai dela kalsotzak era tradizionalean. Gaineko beruza kendu ingo digu, hau nahi nuen egin, noski, karamelatu egin behar ditugu, emateko guk nahi dugun, zapore hori. Zekusi dut, oliba olio ketu honek ez ziola emango behar zuena, eta orduan ere, bai. Ondo injozu. Oran, zu sinistut esan beti. Bai. Bueno, orain, hartu. Eta bakizu segatxik, kontako zut,
ontxe. Ba, ez, nik hemen ningo dituena da, baina osai guztian nazten jungo naiz. Hau, ziko torrazkine arte, eta ointza jungo naiz. Arbendola, berta gramo, urtsi gortua beste berta gramo, ospina 15 gramo, nik, koiara kada bat gutxi gora bera. Ba, bueno, ogisa jaten da, geroz eta gutxi hau, bueno, jenien, 150 inkesta baten ezen zaren, ogisak gizentzen dauela asko, eta eskakola pentsatzen osasuntxua, baina eskenean, lehen esan duguna, ez? Ogisa ona izeten bada, produktu ona da, eskenean, irina, ura, eta hori bakarri dauka, irina, ura, olixua ogiren batek aukiko dau, baina normalin horre bisa bakarri dira. Orduan, ez da baitzakiarik, ez dut bai gizendu iten duela. Ogiak ez duela gizentzen. Aldamenekoak gizentzen dute. Hori da. Aldamenean eramaten duena horren betegarriak, pentsatzen nagoen esaten zinula, ogiak ez du gizentzen, zu gizentzen zara. Eta baita ere, ogia ez da gizentzen, ogia horra egoten da, baina norbera gizentzen da. Da, igual, hori saltzian da arabera, ogi pila bajaten bozu, baina ogixan artean beti txuixua, txokolatia, gazta, garuztak izer, eta bale, egunien zier, da bere ingozu. Baina ogi apurtxo bat, gozaltzeko, ez dakit. Neurriak, beti bezala, neurria. Hoi da. Jaten dugula, erun moduan. Eta horrek ematen dagoen energia, gainera? Bai. Bueno, ikusten duzu moduen, Patrik egin duen romeskoa tania, osaietan antzekoa, niko bota diot, arixa puntu bat, orduan, hau, egiezan, pikante egongo dela. Disimulatzen egonaz, baina... Esan nahi, pikatu behar digo, asko. Itzalduko dut, zeneiko errediela nik uste dut hauek, ez da jongo inora du. Eta oin, hori bai, garrantzitsua beti, zerbait, zifoian sartu behar badugu, ondo, iragazi behar da. Zifoiak azkenean tutu oso fina dauka, eta hortik ez da apurren batero geratzen bada, eta gaine hemen jakin da, fruitu lehorrak eta dauzkagula, ingo ziren, Eta hau, saltza hau zigor, lodia taratzen bada, gero zifoian saltzeko, zeko meni da gehiago. Ura edo olixua, ura. Nik ur pixa botako dio. Urak azkenean, ez dio, zaporeik emango, findu ingo digu, eta guk nahi duen testura lortuko dugu. Olioarekin, bota ezkero hemen, baratxuria daude. Baratxuria olioarekin, ali bera bakarrik loditu egiten da, ez? Bai. Orduan, urarekin, beldur gabe, eta gero, esan dagoa, denbora joaten ari zaigu. Hemen dauka prestatuta, iragazteko. Iragazi ingo dut. Arrautza zuringoarekin hasi, eta gero, zifoian sartuko du, karga sartuko dugu, eta gero, hau zuritu beharko ditugu pixkat. Nik hau aukeratzen dut, hau txuri dagoen. Baina, itxaban ez dugu bukatuta platerata. Barkatu. Aukeratzen enbien. Bale, aukeratu, hori zuretzako. Bai, hori netako. Baina horrek ez dauka erre guzturik, Aukiko da, hau? Bueno, gutxi, tapa bainatzat. Gero oliba hori oketu daukalako eta... venga. Bueno, hemen daukaguz gure kalzotzak, iragazi dugu zuringoa. Sartu diogo, gazkarga bat. Igurtzi behar da. Murtirzelako energia. Bai, ogia jandu dalako. Ogia oso beharrezkoa da. Eta bigarren bat sartuko diot, indar gehiago izateko, eta hau, ondo igurtzi behar da gero, bestela, txak. Horan bestatzen ez da. Bai, hau da zartan, ez? Bai. Bueno, ez para lehenko beti bota behar da, lekuen baten zikina. Puskerra bota du, lehenko puskerra lehenkoa da garrantzitsuna. Bai. Bigarren, hola. Eta, kalzotak zikin bukatzen dugula esan dugu, ez? Bai, Katalunia aldera da Daliren artea eta hor kandizkia hau da gehiago baina, baina. Dali, hau, hemen daukazu, gure kalzotzak temperatura baxuan, romesko aparz zikinarekin. Dali dau bere tumban ez da baina.
Hala, zerbitzatu dadila berorri. Hori izan? Bai, hau zan eria. Seguro? Txurixa? Bai. A ver. Zemuz, a ver, ke gustua daukaten, ez daukaten, temperaturan. Boa, brutala dauz, Xamos amorrak. Ba, Eh. ona, Eta... Zer, ez duzun, baberu? Pikante, ez? Bai. Bai. Koiarra behar du gaur. Lagunok, Pikante barik. honekin, hori bai. Bihar etorri zaitezte gurekin, astea bukatzela, eta behar bezala, agurtzera, aste osoa. Mesedez, bizka Katalunian.